Ordezkatzen ez gaituen eta nazio gisa dagozkigun eskubideak ukatzen dizkigun Espainiako Konstituzioa omendu eta goratu dute gaur Kongresuan monarkiaren presentziarekin. Konstituzio eta erakunde anakroniko baten iragana zuritu eta orain legitimatzeko ekitaldiaren aurrean Euskal Herria Bildutik beste behin planto egin diogu eta gurea Euskal Errepublika dela aldarrikatu dugu. Euskal Herritarrok ez dugulako ezer ospatzeko, Euskal Herriak ez duelako erregerik. Gaur berriro agerian geratu da ez dela hausturarik egon diktadura frankistarekin eta Frankok orduan ondo lotuta utzitakoak oraindik askatzeke jarraitzen duela. Frankismoak biziri dirau oraindik ere, ez bakarrik kalean estatuko hainbat egituretan ere. 1978an etzen haustura demokratikorik egon, eta gaur horren ondorioak pairatzen ari gara. Horregatik uste dugu, inoiz baino gehiago beharrezkoagoa dela jauzi kualitatibo bat ematea. 1978tik egiteke dagoen nazioanistasuna eraikitzeko eta erregenerazio demokratikoa benetan martxan jartzeko. Gure herriaren burujabetza osoaren alde lanean jarraitzeko konpromisoa berresten dugu gaur. Nazio gisa dagozkigun eskubideak aitortzeko eta gure etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea izateko. Etorkizuna herriena delako.